Kaixo, egunon. Ni Esti Amenabarron Iraola naiz, pedagogian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Eta martxoaren 13tik aurrera gela egonkorrak eskola inklusiboaren norabidean ikasgaiaren edo ikastaroaren hobeto esan irakaslea. Nire ikerketa, unibertsitate eremuko ikerketa eskola inklusiboaren oinarrietan kokatzen da, batez ere gaixotasun arraroak dituzten aurren eskolatze prozesuak aztertzen, eta bereziki justu gure ikasle edo heziketa premia bereziak dituzten hainbat ikasleen kasuan gela egonkorrak aukera bezala planteatu izan du dira, eta horien inguruan azterketa egina dugu. Ikastaroaren helburua gela egonkorrak edo gela egonkorren inguruan hausnarketa bat bideratzea da. Hasieratik argi esan nahi dut, helburua ez dela gela egonkorrak onak edo txarrak dialektika horretan kokatzea, iruditzen zaidalako hezkuntzaren esparruan egun bizi dugun une konplexu eta erronkaz beterikoa kontutan hartzen badugu, gauzak ez direlako txuri edo beltz, baizik eta errealitate bat mahai gainean daukagulako. Zentzu horretan, gaur egun ikusten ari gara, gure hezkuntza sistemaren baitan, gela egonkorrak estrategia metodologiko organizatibo esango genuke gero eta nabarmenagoa dela eta zabaltzen ari den planteamendu bat. Agian hor kokat liteke baita ere ikastaro honen interesa eta ikastaro honetan apuntatuak izan zareten ikasle kopurua bera azaldu lezake hori. Eta zentzu horretan, nire helburua pixka bat gogoeta hori partekatzea da. Egia da, ikastaroa online da, eta online izateak egia da oztopoak jartzen dizkigula gure benetako praxiari nolabait erantzunak eman ahal izateko, baina saiatuko naiz horiei halako erantzun ahalik eta praktikoenak ematen. Ikasle edo jaso ditudan Google Frontsan bitartez jaso ditudan ekarpenak kontutan hartuta ikastaroa diseinatu dut, hau da nolabait saiatu naiz zuen beharretatik eta erantzunak bilatzen edo ematen saiatzen, eta hor zentzu horretan bi norabide edo dauzkagu. Batetik, kasi erdiak gela egonkorretan momentu honetan modu zuzenean parte hartzen dezute, eta beste erdiak etorkizun batean parte hartzeko asmoa daukazuete. Zuetako asko pedagogia terapeutikoan adituak edo arituak zarete eta ari zarete, eta zentzu horretan aprobetxatu nahiko nuke aukera hori. Bi modutan lan egiteko proposamen bat bi modutakoa da, proposatuko dizuedana, astez-asteko dinamika bat, asinkronikoa, eta 5 asteetan zehar bi momentutan proposamen bat egingo dut, nolabait online halako webinar edo zuzeneko saio bat egiteko. Batean, lehenengoan eztabaida talde baten formatoan, hau da, gela aprobetxatu dezakegu taldean gela egonkorretan zaudetenak eta ez zaudetenak egotea, eta eztabaida moduko bat planteatuko dugu. Eta bigarren zuzeneko parte hartze zuzeneko eskatuko nuken beste bigarren zera bat izango litzateke gela egonkor bat antolatzeko momentuan ze elementu kontutan hartu beharko lirateken landuko dugun saioa. Saio horretan, gela egonkorra berriki martxan jarri duten eskola zuzendariak gonbidatuko nituzke. Eta horien bitartez,
egon daitezken zalantzak argitzea. Dena den, hau aurkezpen bideo bada, egelaren bitartez, egunez egun, astez aste barkatu, planteatuko ditut zereginak, argiki adierazi didazue baita ere zuen nahia edo asmoa ez dela, edo nahia hobeto esan, ez dela oinarri teorikoez bakarrik jabetzea, eta hori zainduko dudan aspektu bada, naiz eta praktika ulertzeko ezinbestekoa da, teorikoki eta pedagogikoki horiek nola kokatzen diren ulertzea. Teoriaren eremuan bi elementu landu nahiko nituzke, batetik, nazioarte mailan gaur egun gela egonkorren inguruan, lantzen ari dan teorizazio moduko bat, eta nolabait hezkuntza premia berezia dituzten ikasleei edo ikasteko zailtasunak eta hitz hori dagoeneko gure jergatik desterratu beharko bagenuke ere, oraindik ikusten dugu teorian horrei buruz hitz egiten dugula, guk ikasteko mugak edo oztopoak dituzten ikasleetaz hitz egingo genuke, eta hoiei ematen zaizkien erantzunak momentu honetan ikuspegi inklusibotik anitzak dira. Anitzak dira, eta zentzu horretan horiek ere teorikoki kokatzea importantea.